Urterekin nahi dugun modura, aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzako ikasleen emanaldiaren txanda da oraingoa. Presta zaudete? Gu, Arantxa izena gara, eta ikasle artista hauen lanak aurkeztera gatoz dizue. Azaldi ekitaldia. Lehen, bi urteko ikasleak agurtuko ditugu, ikastelako txikienak. Txalo zaparra da beraintzat. Ondoren, lehen saioa, bi urteko ikasleen eskutik dator. Beraiek Piritu eta Porroten Josepa Beria kantu ezaguna aurkeztuko digute. Ziur primera lehenengo dutela, txalo zaparra da bat.
daitezela gorputzekoa. Hezkuntzako lehenengo mailako ikasleek prestatu dutena da. Txapelaz kantua eskainiko digute. Aurrera bada.
eskainiko digute. Argitzagun bada txalo batek. Arpitza dikain hauek ere. Ondoren, idatzi guztiko ikasle izango da. Hauek bulegoren bueltan kantua eskainiko digute. Ez ezagutzen dituen. Txalo bat. Gorria, y la universidad de tu historia.
Euskararen ariketan zuzentzeko aukera pareagabea izan dugu, baina emanaldiari amaiera emateko unea heldu da. Mila esker ona aurkitu zareten ikasle guztiok. Mila esker ikasle artista guztiei, txalo zaparra bat. Bai, mila esker ere irakasle laguntzaile eta langile guztiek. Mila esker guztiei, eta bizi ezagun zaila, euskaratik eta euskaraz.